Uda iritsi eta bat egiten dugu jarraitutasunarekin, lanaldi jarraituaren erlijioarekin. Lasai egon, erlijiorik gainerakoekin bateragarria data. Bi santu gurtu besterik ez duzu egin behar, San Zortziak eta Santairurak. Zortziak santuak oso goiz jaikiarazten zaitu, hemen batean gozaldu eta lanpostura goiz helarazi. Minutu bakoitzak urrea balio du, mugitzera behartzen zaitu. Santairurak igerilekuen ondartzen eta siesten zaindaria da. Argi lan egitera bultzatzen zaitu arreta galdu gabe. Bilerak laburrak baina eraginkorrak. Urtean behin jarraitutasunera jotzen dugu, guretzat, gure familientzat eta bezeroentzat onena delakoan. Uztailaren batetik abuztuaren 31-ra, San Zortzietatik Santairurak arte praktikatuko dugu. Eta abuztuaren 14-tik 27-ra beste erlijio zoragarri batean murgilduko gara, oporralditasunean. Uda ona izan dezazuela. Trup.